Gidatzen edo bizikletakin edo goiazenian uste dugu dana kontrolatzen dugula. Baina gure inguruan faktore asko daz, bai jendia, bai beste ibilgailuak, bai animaliak, eta orduan jakinen bia da dana ez dugula kontrolatzen. Nire ustez oso ekitali hunkigarria izan da. Munduan zenbat istripu gertatzen diren jakiteko eta hori. Eta segatik gertatzen diren istripuak. Zan asteburu bat, goizeko 4 inguruen, istripu alarma jo oskun parkien urteten dugu eta bertara iritsi ditzenien panorama oso latza ikusi gauen, ezta? Bi kotxen arteko istripu bazan, kotxe bat barrixa, beste bat zahartxuegoa. Kotxe berri horretan ezauen emakume bat ondo lotuta eta xokakin, ezta, baina etzauen oso gaizki, baina beste kotxekoak txartotxo oso zen. Txoferra atrapatuta hauen eta gero beste 2 lagun kotxetik irten ziren despediduta eta bakunetan da bestiak arretea. Kasuak holan esatia pertsona bat, igual ikutu itxendotu. Eta ikusi itxendozu, esan itxontun mina pertsona baten. Ikaslien dago oso ondo prestatuta dagoela, nahiz eta oraindik gaztiak izan, purbaia etorkizunean pentsatzen hasteko oso egokia dela. Kontuan hartzeko ze arrisku dagoen kotxe istripuetan eta zer gertzeo ondorio dakarren olako istripu larriek. Badakizu ez zeintzuk diren trafiko istripu gehienen atzean dauden kausak? Alkohola edo velozitatea. Fenomeno, bi esan dizkidazu, beste bat, iaia, animatu? Drogak. Osondo! Nik uste ezberdina dela, eta bai erakargarria ere bai. Modu diferente bat bainik uste dut. Despisteak errepidean oso garesti ordaintzen dira, eta gero ezin duzu atzera egin eta gauzak beste modu batera egin da dagoena eta kito. Zuek adibidez, azterketa bat suspenditzen baduzu aukera berriro egiteko. Errepidean ordea askotan ez daude bigarren aukerarik. Eta damik dioen bezala zuk ez duzu ordezkorik.